Lander Beloki naiz, Mondragon Unibertsitateko Enpresagintza Fakultateko dekanoa. Ezagutza sortzen dugu, persona kapazitatua sortzen ditugu, enpresen lehiakortasuna bultzatzen dugu, eta aldi berean, enpresen negozio berriak sortzeko lanean ari gara. Guretzat KSI Gunek egin lezaken ekarpenik interesgarrienetakoa da sektorearen bilgune izatea eta aldi berean etorkizuneko tendentziak markatzea. Fakultate bezala erronka bidez lan egiten dugu. Saiatzen garana da inguruko agente eta enpresak etorkizunean izango dituzten beharretara prestatu ahal izatea. KSI Gunek kultur eta sormeneko industriara egiten duen ekarpena oso garrantzitsua da sektorea alde batetik tamaino txikiko agentez osatuta dagoelako eta denak amankomunean dituzten erronkak lantzeko plataforma oso apropos bat delako. Gure fakultatearentzat KSI Guneren aktibitatea oso garrantzitsua da, sektore oso bat bertebratzen duelako. Sektore horre gainera berrikuntzarekin lotura zuzenak ditu eta guretzat alde batetik inspirazio iturri bilakatzen da, eta aldi berean enpresa berriak sortzeko eta talentua bideratzeko espazio apropos bada.